Bueno, ni iruditzen zait eskandalu bat, ez? Ba, hau bada adibide bat, ultraeskuinak nola bariatzen dituen sare sozialak eta bere jokamoldea zein den, ez? Harritzen hauena da, hau atzoko notizia izanik, ba, erreakzio politikorik ez egotea, gaur arte. Hau, nik uste dut beste edo zeini egin izan baliote, ba erantzuna beste bat izango litzatekeela, hainbaten partetik, ez? Ematen du Arnaldo Tegiren kontra edo zein gauza esan daitekeela, edo zein modutan. Eta uste dut hau oso larria dela. Eta honek eskatzen duela, ba, tonua igotzea. Eta hain zuzen, hasi dugu ikasturte politikoa, ba, kode etiko batekin. Eta kode etiko hortan argi esaten da, ba, ultraeskuinaren, beste ultraeskuinaren estrategiai, fake newsei, eta bar, ba, arresi bajarri barzaela. Ba, hemen badaukago aukera bat aplikatzen azteko kode etiko hori.